Lagunok, ikusentzuleok, ongi etorri Tasio Superen ubide txiki honetara, ongi etorri Sam Porter zaharraren Death Strandingeko abentura berri baten barrena. Nola ez, erabat aztuta, nun gemiltzan, eta zertan, atze mendipusketa, horratzen, elegantezkoa. Eta bueno, lehenengo emisioa setup berritik, etxe berritik lehenengo emisioa, telebistare hobea da, hobeto irakurtzitut horko mezuk, beraz, dana hobeto joangoa, lagunok. Ez da zalantzaiken. Bueno, offlineko online uste dinero ez daula, baina offlineko ikusentzule bat badaukeu, beti hor da ona, etorkizunen badare, begi luze, eta begi luzentzako mezu bat dauket, ez dakitena hori danan ikusten, no? Ez dakit oso mezu politia izango da begi luze. Bazpare hor mendi hori utzeko etatzen, mezu hau esateko. Asunto da begi luze kristoneko parientzialan ere urte betetzen. Death Strandingeko banda sonora oparitu zian tipok. Zer hitz daizue. Hori bai dala lagun diztiratsua. Ba, kontua da, nik espero nula, eta pentsatzet begi luzeke alaxe esperoko zula, banda sonora horren barrun, nola ez, lowro harren kantu keotea. Ba, ez dare, begi luze. Igual bazenekin da igual ez dakit hori, Baina, nik espektatiba horiekin ditun, eta gero disko haitzeakon, ba, dia gehiago ez dia kantuk, baizik eta, bueno, kantuk bai, liatzen nahi naiz. ez dia banda sonoran horratatzean kantu horiek, baizik eta banda sonora jokuko ba, bueno, gehiago ambienteko soinuk, hori da kontua. Beraz, ba, hori jakinarazi nahi nizuke, ze bideoa hau baino ez da, begi luze. Eta, bueno, ba, Lowroarren kantu kentzen goitut aparte, Lowroarren diskoa lortu horkoet, bueno, bakizu. Baina, hori, jakinen gainen, eoteko begi luzentzako mezua zen. Oain, gogora gaitezen zertan egean. Sam, enkargos para Sam, hor bat, hor bestea, orden noagoaz ikusentzuleok. Mapa. Hau, antziano ezin dagoen, eta beste ere ez. Zeatik, ze falta. Horrea bai ez? Enkargo bat, bai ez? Hori bai. Hor bertan gara, Me gusta recibidos de Echococo Coco. Jendea hor dabil, interneten jokatzen eta, bueno, nola baiteko konexio gauzkeu. Oain arte ez dituna jakiten ze enon ondo irakurtzen, ze gartzuzun pantalla. Baina telebista honekin beste kontua da lagunok. Oain misiok aide bat eningo ditut. Zer da? Epa, Sam, puntuz. Bueno, azken bolarantan xat intermitente bili naiz, xat keinukari Twitchen. Baina, bada garaia Sam Porterren historio behingoz fundamentu zeldu eta aurre eramateko. Astero, aurre apena egiten segi behar deu. Eta gero Dark Soulsare hor doket pendiente. Dark Souls offline jokatzen den joku bada normalen. Baina, azken aldin, batzuan erakusteko azartu zait, zertan nabilen. Eta azken bossa online garaitu beharra duken, noski. Hori ikusi beharra dukezu, ikusintzen dut. Eta kontuz. Ilargiri hor dabil, azkenengo bossen. Iritsi gea, kontuz, Sam. Bromaik ez, Naiz baina zatorri, Eutxi. Horekari. Setup berri honi buruz esan behar dauket
Telebista hobea duketela, baina sofa txarragoak, hauen zotz. Batetik irabazte duna, bestetik galtze deula unok. Zer nabil nik galduta edo ze? Ez ondo ez? Una torre garetez? Zupetartasio handia! John Leaf handia! Kaixo Leaf! Zemu zabilt! Entzun alduzu Klaxonen disko berria. Iruzkinak, mesedez, John Leaf. Iruzkinak Klaxonen disko berria buruz. Zure sarrerako kanta aldatzeko prest ote zauden, jakin nahi nun, ez kaben dio? John Leaf, saltzen ondurangoko azokan erosio. Despiste dut algabiltza, John Leaf. Eta, gainontzen ze kontatzu, adiskide. Ondo aldi joa bizimoa. Ez neban ikusi. John Leaf, la ostra. Antzetzen, ba, biztan? Igual etzen honez autu. Jakin inbertzan beha zala, zerezu. Earki, zerua urdin, eguzkia epeltzen. Hegazkin ikusi neban. Egarra. Ba, justo metezun nire kantu bat aizinala zertzen zen. Ni kantu hauket eguzki epela. Zeru urdina. Be hori beste ba. Baina erosi ez, glubs. Bueno, soinuak argi eta garbi esatik dugu hemen txantxak bukatu diala eta arazok etorriko diala. Nik uste beste talde sasi-terrorista hori izango dela. Zet ondo enteiten zein den behien helburua. Nik bizitza komplikatzeaz gain. Baina, bueno, izango ditu behien arrazoiak, Ez gaitezen hola hasi. Segi. Hau zer da? Metales. Ez da interesatzen. Ia kotxekin azaltzean, hola kotxea lapurtuko diot eta beste bultatxo bat emango dugu. Ba, inberroten enkargu hori etxaian batzen erdi da. Baina muturreko batzuk banatu horko ditut. Zego, usatzen violentzia, baina batzutan erabilien behar da lagunak. Eta gustatzen violentzia nire kontra danen, Nik banatza alin bat bai. Eta beste hainbeste jaso. Ez pentsa, John Leaf, bastante konbatoia naiz, Ni Dark Soulsen entran nauta, no. Hauek niretzako gixaxo batzu, ja. Ega, segitzea, Errematea, fantazun horrek, mandi hau. Ostra, hor botoi gehi bazaldu dira. Nik karratu bakarrik erabiltzen nahi nahizago egurtzeko. Baina, igual, variante gehiago du, babesa jarrita dago, koldar hori. Jode, eta indola inorreten aurrea. Babes hori nik ezin dut. Zeharkatu. Behin da berriz, babes tontorren kontra jotzen nahi nahi. Hemen ez, Hemen ez, Haurtxoa estresatzen nahi zaigu. Zer un misio baketxugo izango zala. Koldarra. Erdile, no. Bista era lausotu zait. Non ez da gozta honik. Zakitzea azkin ondan gure enkargoa. Teko lekoa. Eriotza. Eriotza eman didate. Eriotza eman naute. Gaizki.
Ez da misio hori nola inbarko daun, launok. Se ha robado toda la carga. Ba, Oin, bueltatu inbarko dau, karga horren bila. Ez da horreza, Ez da horreza. Pentsatzen nun irakurtzeko kapazitate berri honekin lortuko nula, baina Kugan Hunter falta, aholko kemateko. Tazio, matoi hona naiz. Oin pentsatzen zaidan beste erantzun bat berreko ala. Also Tazio, eriotxa eman naute. Ala izan da, jondi. Hau sarta naiz, baina haula. Karga hau ondo banatu ezagun. Arke. Batzen aurrea. Beste saiakera bat, inbarko dugu. Baina, ez dakit ze eskaini daikean, zein daikean aurreko nien ez zeana. Hori da nire zalantza. Nola hobetu nire parte hartzea misio hontan. Mendialdetik akaso? Mendialdetik junda modu detekta ezin baten iritsi? Hori izango litzake. Giatan behiratzea beste aukera litzake, baina enaiz hain bajo eroriko kusentzuleok. Enaiz maila hortago koldarra. Koldar xamarra naiz, baina emestere. Beraz, saia gaitezen. Ausardiaz beterik. Sam. Ba, mendialdetik juteko plan hori... Zea, ontsi izan bullaka Kugan etortzeko eskatzen da. Bai, egia, nun da Kugan Hunter gaztea. Bere laguntza ondo etorreko lizaiake. Alako momentutan. Biak beti jakiteu zein behar den. Karagazko liderra da, bai Kugan Hunter gaztea. Beak gaina jokoia bukonta duke. Bere YouTubeko kanalen eba dago, jokun bukaera, ez dut ikusi, noski. Horrenean nik bizi behar dut hori, lehenengo pertsonan. Jon Liz, zemuz dijoa zure streamingak, takatek lan. Gaur izatea, ez? Gaur gauen ingoet, bueltaska bat. Gaur urteko azkena? Ondo! Oporrak hartu dituzu gabonetan. Alfer horrek. Kar. Beste inoik diru jartzen ez badau behintzat. Dirua? Ostia. Ez denekin soldatapeko langilea zeinala, takatek lan. Zagit ETB edo... ETBek ez bali megu Jon Liz kontratatzen. Ez naiz. Ba, ETB oso gaizkei da nik ez zertan gastatzen den dirua. Ez zertan gastatzen den dirua... Zer duen hasi ez da? Zeinatek aizan hor. Bere buru izan hor. Giza bat inaiko lukela gizaisonak. Ba, nirekin ez dago hortako aukera izango. Horreatik, ETB zerri behira ote dago. Takatekla bota beharren prime timen, ba, ostra. Ba, beho ondizula, Jon Liz. Balako urtea izanagatik. Gaur, azken pasea bipa lortu dauen... Gaur, azken pasea bipa lortu dabenen bazkarira etortzeko. Ni ez da enteitzen, Jon Liz, esan nahi zen horrekin. Bazkari bat dago,
bipa lortu denantzat. Bazkari hortan parte hartzeko ze behar da. Teklauakin azkarra izan. Ze hori balin ba rekisitoa, ni ez nazu bazkari hortan ikuseko. Ni juten naiz takatekla jendea saludatzea eta epa kaixo, baina nik borroka hortan ezin dut parte hartu. Edo bestela dirua. Dirua... Dirua? Kaixo, nerea iz. Kaixo, ongietorri. Ongietorri gure eman aldira. Hemen nahi gea, Jon Lizdani berriketan, afari eta dirua historikatik. Kaixo! Diru kontu batik, baina benetan hemen pasatzen idana da, base hortan infiltratu behar deula, inorrenteatu gabe, eta hor, ez dakitze, histori hartu. Gorka 1989 Goierri. Kaixo, Gorka! Kaixo, ongietorri. Kontua da, hor, ez dakit gauza bat, utzi edo jaso inberden. Ez jaso. Baina, ez da bat erreza. Ez dira tontok, baseontakok, eta ni bai. Hori da zailtasun handina. Piskat motxa izatea, asuntoak idatzen nahi dana. Alegia, ni. Zerta biltate Gorka, esan dako, hemen base hau zeharkatu nahian. Kriston zagatak ata ditut hor, haze infiltratzalea nahi zen. Eskaz antxeakoa. Hemen buzoi hontan, ez da gitzo ze iteko daukon. Guardado, pluma elegante. Nik ez da behar olako kontuik. Buzoian historia ez da principala jokun. Egin nik uste gehiago misio sekundario diala. Holaxe gabilt, Gorka. Holaxe gabilt. Pilote. Pilote itxela. Eta ez dakiten dan ondoan ni beharten materiala, eta hauek babesak inengo noski. Ez, hau ez. Hau ausarta da. Eta bere ausardiak eriotza ekarri dio. Nere aurren jartzeatik. Joder. Basekoek basekiten. Hostia. Una nerea. Una, bertxolari traza hartze izut. Ez dakitena nondoan genero hori. Hartu baraten historia hori. Zehazki. Niveleko jendia sartzen da zuzeneko hontan, Bai, nivela handia da hemen, nolez. Ikera arrezko nivela da. Kamion, gero kamioian jongo gara. Jode, ni honea gauza baten bilatorri nahiz, ez dakit nun da hon hori. Redios. Hor jartzezun, men. Recuperar en pluma elegante. Encargo estándar, recuperación plumas de escritor famoso. Zeñotea idazle hori. Ida... hortxe, ez que ez du jartzen zehazki. Nik topatu baitu. Ez da inarreza, klaro. Zea, Ramon Saizar Vitorian luma lortzea. Ez da bat erreza. Hemen buelta eskatean berkoet eta dendarik denda bilatzen zai hau. Bitartzen... babesa duken azkarri horrek. Kamioia hemen. Bali merkoet, kamioian abi hau jendea desbideratu nere bila etorrarazi Ozapaldu hartaburu hauek kamioiakin. Ez zen, espero alako emozioik bizitzei gaur kontan, ez da? Hazeko oldar sorta. Kamioiare
ez gaitu tauzi du. Maskarriago. Hostia. Nun ote dago luma hori. Hemen dugu horazio mutua. Horazio mutua lehen streaming hau eta digitalki etortze zen. Hain berriz fiziko etorri zaigu. Gauza baten bilatorri alako. Nerekin bizi eta hain horazio. Kable bat behartu. Kable koskor bat. Hemen dana olako kontu dira, Kablek eta teknologia. Jode, ba... Iska galdutan hau lagunok. Zakin du, kristo. Erki jandet, Izpi hori. Eta noiz da txokolata da? Galdera ona. Galdera ona. Indarko duzuz, Inaugurazioa, Twitchekoa. Olako Twitchetxe baten Twitcheko peña gomi dut urko, inaugurazioa. Kontuz... ez da berrezta misio hau, Zizon hostik ematen nahi zezkit. Zenbat bizitza daukezuz, Bat, ez, nik uste ezkiala bukatzen. Asunta da, galdera interesantea india zu nerea. Interesantea da nola planteatzen eriotza bideojokutan. Joku hontan, claro, historia baten barrontzare eta hil da berriz piztea da berriz aztea eta nola justifikatzen zu, Partida gorde, kargatu... Hor pixkat innovazioak etortzen nahi dira. Iezingot pixkaten. Nahiko lan bagoketan, berdin dana. Innovazioak etortzen nahi dira bideojoko mundun alde hortatik nik uste, ez dakit noiztek nahi gaditua, baina... Baina, justifikazio muko bat eukitzeu historik personajea hil eta berpizteko batzutan, klaro. Eta joko hontan, holako histori lauso bat dago bizidunen mundua eta hildakon munduakin da. Eta, hankaz horre hori behar dut. Haze momentua baino bat hartzeko. Joder. Ridikulo zen behar nabil, lagunok. Kasu hontan, histori bat dago, eriotza, bizitza, rollito bat dago, hiltze zenen, azken feinen ez natu itezea beste leku baten, eta suposatzea, bide... Baino txarteko. Baino txar. Suposatzea, batetik bestea paso handik daudela. Bizitzatik eriotza, eriotzatik bizitza, holako zuzea. Orduan, hemen ez dago eriotzan... Zenbat eriotza ustezu, nahi aina berez nik uste, Zai seguro, baina uste daia. Ai Dios! Ze pasada, momentu txarren nator. Oso txarren, ilargi. Oso. Galduta nabil, iruzpala baldiz bainatu naiz, ez gogoz kontraordea. Eriotxea errekan dago, bai. Errekan bera noa. Asunta misio zailua daukeala eskuarten. Beste etxai hauen basea sartu behar dut eta ez dakit nola itean. Ez dakit nola infiltratu behar dan. Eta bueno. Kiston hostik eman dizke. Errekan hankaz gora eroginez da nire traste ustik hor gaudia hauretan. Traja baino hartu hurrengorako, joliz. Fansak, ziuzu segika, ha. Kriston fansak. Eta... Ostia, nire trastek behiek hartu ditu, lapurtu indizke. Giota okerro, Only fans. Giota okerro hain naiz. Giota okerro. Hone dauzken ere gauzak. Eta... Hazte pasarea, lagunok. Hazte pasarea. Selfie bat nahi dute. Gaizki nahi, gaizki.
Eske badeza auki, hau asunto hau geota zailago jartzen da. Kontua nik armak lortu horko ditutela. Behien tankerako... Beste hosti batekin uste tildan hola, ja. Bueno, azken finean behiek prazak bildu indizkia. Barrekatik. Eskarak, beberko izkiet azkenen, fansei. Buf. Zarto, launok. Ez dakit misio nola eraman berreten aurrea. Argi eta argi izango izat. Espero sekundario izatea. Hemendik aurrera ez nago segiko ematen ez. Egin territoriotik galdendu nahi. Bai, deskantxo bat hartuko dago. Baikoan Hunterren aholku gabe, ez dakit nola inberreten hau, Karga ondo banatu beharra dago, betiko kontu. Zein da misioa? Ilargi, misioa da... Misioa da... Hauen base baten infiltratu behar deula, eta bertan jaso idazle baten luma, idazle famatu baten luma. Halako misio tontoa da. Eta kontua da, base hortan kristoneko etxai pila garela, eta nik ez zein behar ez dakit nola sartu behaten horrea. Aholkuk nahi dut ilargi, zuk jokauta aukezu, eta zein behar dut. Jata eskopeta lortu da danai egurra eman, edo zein filtrazio klase dago. Nik ez dut ikusten bideik konturo gabe. Hombre, ni infiltrazion oso txarra izan naiz beti, hori ere esan behar dago. Igual saiatu inberatu beto egiten. Ni jun naiz, bueno, oinot jun da bertze pasatzen. Horra da. Zer horketa eskasa aukietor. Estroputzen da. Nervioso jarri naiz. Korrika junda hartu, dena jipoitu. Hori alda zure infiltrazio metodoa. Hoxe merko eta. Bakarrik ez dakitelan. Baigilo moduan. Baigilo, sigilo baigilo. Hori da txistea joli. Aurra ere gaizki. Enaiz guatzen aurra lasaitzeko zein behartzan. Deskantxa uzagun, jode, onda, ezin da. Barkatu, lasai, barkauta zare, Joliz, txisteatik amalimazan barkamena, hemen nivela hori da, eta oso ondo izan. Goatu, belarretan sigilo junt zaitezkela. Belarretan, izan da? Zan nahi zu? Iskutatu zaitezke, aur bada, bai, nerea aurtxo badaukeu, hor konektauta. Ez da erreza esplikatzeko, joku honen rollitua zein dan, baina hor beste vitrina hortan dago aurtxo txiki bat dago. Eta aurtxon sensibilidadekin bat ite dut, batzutan behak abitzatzei gu arriskoa da honen daulako historia dara. Baina, ondo esplikatzen ez dakit, pixkat zora jokua. Karga ondo banatu behar dut, gero egintzaitelako. Izton zeregin pila da joku honetan, jasau. Eta guain, belarretan makurtuta... Eta holako plano behar dut, Kontua, ibilin izela bueltakak korrika leku hortan, eta ez dela aurkitu behar non, hostia hori, igual misioa ondo irakurri gara eta zein dan asuntoa, a ver. Zer, encargos estándar. Recuperación pluma de escritor famoso. Hau, esplikazioa nahi dut, a ver, nola ikusta esplikazioa.
Entrega pluma elegante. A ver, igual, asuntoa ni hemen misio sekundario egiten ari zela tontamente, Encargos estándar. Oiek zer dira, misio sekundario dira? Hori igual ilargizu jakin gozu. Encargos para Sam. Nik encargos para Samekin nahiko auketela iritz zait. Jokoan aurre egiteko encargos estandarin berdea baita, edo hori txorakari bada. Eta hemen tonto nahiten nahi naiz, da horretik dain zaila. Misio sekundario badalako. Bueno, saiakera bat ingoet. Eta lortzez balin baet, harrik abialduko atintzen. Estandarrak esango nuke sekundariak diela bai. Eskarrik asko, zeni sekundario egiteko, eta gaina zaila balin baia, ez bate goik. Beraz, printzipaletak beraz. Buzoi batian egongo da luma. Uaa! Buzoian, nani buzoian egon naiz, ja. Eta alde, indet tonto bat ezela. Naiz ni harta burua. Junin berdet buzoi horta guain. Zen daia amore eman, hola, sekundario badalako. Einingoet, hauen zot. Bueno, nerea ikustet, pentsatzet gaur sartu zela aurreneko zonea, eta historia ez ezula ondo enteitu, nik ez, egia esan. Baina, bueno, kontua da, gaudela mundu baten, desastre bat, ni pentsatzet hau etorkizunen daula kokatuta. Orduan, desastre bat gertatu da, eta desastre sobrenatural moko zehozze, mundu komplikatu batian gaude, jarri dion bezala. Eta asuntoa, da hola, zibilizazioa pixkat gutxituta eta leku diferentetan fragmentauta, eta inbar dauna hori lotu, azken finean Sam da, gure protagonista da, banatzaile bat, eta alde batetik beste gauza gran behitu, eta haigea zibilizazioa lotu nahien energetikoki eta ez dakitze, eta holako rolloa dago. Gero, Samek berez, ez du nahi lan hauen, baina, hala segokitu zaio, eta gero pasatzena bere ama zala, estatu batutako presidentea, eta hain bere arreba dala. Baina, arreba, ez dakit hilda daon, o beste plano baten daon, gero holograma bat azaltzea, pixka komplikatoa. Pixka komplikatoa asuntoa. Baina politia da interesantea, nire iriziz. Joku berezia da, jokamolde ikustazu nola da, baretik beste ajun, gauzak eraman, hor kako txarten infiltratu, edo korrika ajunda muturreko batzu hona eta hartu beharreko hartu. Pixkat hori da, bere dinamika. Bai, pixkanaka ulertukot. Bai, guke bai, kontxa ulertu dut. Gustazun bezala. Eta, haurtxo hori dauke Samek, baina ez pentsa bere semea edo alaba danik, eta beste gabe hor, behin zerbitzurako erabiltzeituen haurtxo batzuk dira, xarraroa kontua. Gero, base baten, hor, hartzea aurra, hartzea gauzak bialtzeko. Izkarraritoa da, Izkarraritoa jokua. Belarretan, hilabiak esan diten bezala. Belarretatik, goza. Buzoia, lehen egon naiz buzoian. Mapan ejarreko nondoen buzoia. Hortxe da buzoia, frenten daukeu. Ez nago ikusi bendik, Filtratzaile hona nahi zen azkenen, kontura da benean. Ozen! Kriston revoluzioa onda Euskal Twitchen, Faku Diazek raida intzionetik zehai. Pub gitarri, haze momentu zoroa, Ni ez nuen zuzenen, baina ere ikusi nuen bideoa eta, parre galantak egiten. Dios! Non da buzoia? Aurre, mentxe behar,
Hau da, ez dut ikusi. Hau alda, ez. Zer da, hau? Hau oso, tontakari hori eskalatzen. Goztoira joan beharren. Ez da zebea tiroka hartauro got. Hostia, ba. Ez da zenteiten muzoian ondan. John Leesek dio, nerea iz, nondik zatozkigu ba? Atrebentzia espada, ez da, John Lees? Ba... Hau da buzoia. Ez da hola... Esko eskurare... Ah! Hemen ez da bat errebentziaik. Me cago en sos! Me cago en sos! A ver, buzoi... Hostia hori... Utziko aldezu buzoi hori paken. Zaldezu ikusten... Gauza baten bila etorri naizela honea. Ezin alda lasai bizi mundu hontan. Bakoitza bere egin beharrak egin, korre osea jun. Beitu misio hau, agur misio hau, Hola ez da biltzeik, Oin arte Mario Karten mundutik. Eta beste dimentsio baten marketingetik. Animotazio... Eskarrik asko nerea. Mario Karten mundutik eta beste dimentsio baten marketingetik, Marketing... Ja, marketing. Ah, markinetik! Me cago en sos, markinetik, marketingetik. Hostia, ba, ja jarri ezulako, ni ez dela marketingetik egaten itzan burun, Hostia... Ona atazio, ona. Bueno, misio hau, agur, traste hori danak hor utziko ditut, igual tezkit, bueno, igual beste misio batako behar ditut, nire kontutan hartzekoa. Markinetik dator nerea, joder. Ba... Kaben sos, Ai ama... Zate igu hilarrik. Amore eman behar zu, bai. Ez no, misio sekundariotan nire bizitza guztako, hilarrik. Neiko lan bauket, misio principalak iten. Recuperación de momentos confidenciales. Recuperación servidor del sistema. Bedeinkatua bedi eguzkia, koldarra, esateit, John Leesek. Eta koldarra nauko, baina bizitza maite diat, John Lees. Bedeinkatua bedi eguzkia, ilargi, eskarrik asko gai hori etatzetik, serio itzen berraukeu, tema hortaz. Nereak dio, bizi filosofi politxe da hori, ez nao bizitzan misio sekundariotan galtzeko. Ezkegi da, hori da nire bizi filosofia hori da, azken aldin hortaz kontuatzen nahi naiz, eta zentratu erra dago. Zeruan bezala lurrean ere. Ilargi, Dark Soulsa iruditzen behar dugu. Ilargi horrai da, azkenengo bosea iritsita dago, zentran adin zehontan. Misio hontan, hemen recuperación eta recuperación. Beraz, ez dut behar besteik. Ba, hoxen gopa. Hor dago... Vale. Jode, ez da horrez hemen ikusten zer dan zer, Ez da altzezio komplikatu xamarra iruditzen menu hau. Redios. Gero sartuko naiz Dark Soulsen teman, Hau solventatzen denen. Recoger, recuperar, recuperación... Ah, hori da misioa, Encargo número 23, hori. Horreagoaz, jarri azua marra. Bueno, bintzat bakit hor daola. Zer lortzen marra jartzea, baina... Encargo número 23 garrena. 23 garrena zan, Bai, guazen. Bega, aurrea. Oain gaina, motxila guztiak utzita, Igual tezkit. Da mutu ingo nahiz igual etorkizunen, baina oain ze guztuan joan motxileita. Ah, Ilargi eta Dark Souls 3. Ilargi, azkenengo bosen zarela, eta nire bai. Inmarko genuke, benetan esateizut,
Oiartzungo zinea jun, jarri bi pantalla, eta karrera, ia zeinek lehenago bukau. Eta dana jendez beteta, jendea bullaka, pizton festa... Hori inberko nuke, jargi. Hori diotsut. Bixi, joa. San portar. Superra 2, nire kontu palomitak. Jon lizen kontu. Boa, politxe, ez da nago politxe ez da. Faltzen ziritzen. Abioian markak. Goiti bera eroidean abioianak. Karkar. Urrengor arte, zorte hon! Urrengor arte, nerea. Zorte hon zuri ere, zure zereginetan. Hemen izango gaurren ere. Aztelenetan, ordu atretan. Gogoan izan. Aio, marketing. Marketing darra, nerea. Bueno. Azedertasuna, launok. ¿Quieres cambiar? Yo iré en la cápsula un par de kilómetros, ¿no? Norabidea, Sam. Okertu ingeala. Eskerreruntz. Momentua bizi behar da, baina nik beti aurre abirako espektatioak egite ditut. Eta ilargi. Dark Souls 3 bukatzen entze. Zein behar dugu gure bizitzakin ilargi. Zertan hasi dazu, nik mauzket beste iruzpalau jokuia fitxauta. Azteko prest. Batzuk hasita. Eskatu zmeatuta. Buzoi hontan... Begirateko dugu zer daun? No, zegi buzoi badan, no zer da? Menudo estruktura. Aio. Estrukturak ez ez interesatzen. Airetik di joana bakarrik. Ez da presak abiltzeko joku hau, Paisajea... Boa, bitxu. Ze gauza, Nikoen... Nikoen... Zai zen izatea nahi. Aurrai, segura asko. Nikoen misio utzi eta hor... Bainatzea jamarko nuke hor gora. Hor jauzi baten. Salto itea. Rast... Baina... Tipo responsablea nahi, lagunok. Hemen lana hau. Hemen lana egin behar da... Zare kiralea konektatu geha, perretxiko gudare... Hau beste gauza da. Ze, hau zer da? Perretxiko atzo dut, zen, me gusta, nomero dut zeini. Dai 2000 Perretxikoak behak utzi ditu horro, ze? Perretxiko behak aziko ia ba. Jose ze fabrika klase montau dezu hemen. Me cago en Dios. Me cago en Dios hori... Zetorren, zetorren justifikazik. Ondor goaz. Bai. Salto zoro bat ingoet. Hostiako bat hartukoet. Venga. El nivel de estrés de tu bebé aumenta. Ay. Recuerda, si sufre un ataque autotoxémico, Ay. no podrá ayudarte a detectar a los CV. Bi aitaguria errezatzea, blasfemo. Blasfemous. Joko hori ere, badago hemen, horazio mutuana da. Eta hori ere probatuko dugu, blasfemous. Zer, itxura zona auke. Joko espainiarra. Por cierto, bakizu aitagurian letra berpiztu dala. Berriztu dala, bai, zenbezetan egon izan aurrekon.
Ez da broma, entierro baten egon nintzen, eta kontuatu nintzen aldatu nintzuela ez gu tentaldira eraman hori aldau zuen, holako zoze? Joliz, zuk manejatzezula genero hori, ze aldatu du, ba? Bai, eta ze jarri du, ez gu tentaldira eraman beharren, bueno, esan behar dauket Kriston Temazok kanta unitula elizan, Ez dauketara joteko bate dituraik, enaiz zaleare, baina entierra baten egon izan, eta ezin izan nion eutxi kantatzeko gogoi, ze haze temazok dauzkien. Hori onartu berra dago, musikari bezala. Ez dakit, nire nahi zakoratzen. Ez guten taldira eraman bezala... Boa, neu berdin. Banekin, Jon Liz, ezke zure holako, kantatu zalea, erabat. Haurtxoa masajeatu behar da ondo egoteko. Ez dakit nola itean hori, kauen zot. Ele bat eta... Boroila ez, karratuar ez, iruki ere ez... Botoi ematek izan berko, Dio. Zuzeneko bat ingeinke Eliza kantak abesten. Bai, bai, enekin dituzke guztua. Letra aldatu daike, ez dakit, zeo, baina... Kantatu berra dago, la osterra. Letra aldauta. ¿Estás bien ahí? Bitarten terratxeko hori jasako, igual patata tortillan errezeta sartuta, edo. Oida, hau praktikok. Haurtxoa... nondok baikuan Hunter. Haurtxoa nola lasaitzea? Hori ez da... Maitia, hori nahi diot, baina ez dakit, iten. Hori da problema. Problema handi bat daukeu eta hori da. Iba a dejar. Alakuluska tengo eta ber pasatzen. Venga. Aprotxatzen goet, nire komunetik pasarea izeko. Eta... Seitu nahiz ikusten zuleok. Ez jun, Hor gehau, Kauen zotz. Mas no. Ze pasada azkenian, telefonoz detxu naute. Kakaitea hunda streamerra, eta hemen utzi gaitu. Umezurt. Earki, garrantzitsua datua. Etzan kaka. Hori okarrik esango etzan kaka. Eta ilargi, ze pasau dan, siesta iten aziala Sam, eta pentsa dut bizka lotan ustea. Eta, bueno, misio hori alde bat utzi dugu. Gero tonto nahiten hasi ez da arri batetik salto bat eta hosti fuerte bat hartu, aurra zarratu intzaigu. Eta ez dakit nola itezaion maite, orduan siesta dita pentsa dut. Baina puzkerra atea zaik, esan egia, entzun indala, ez, hori gezurra da, Jon Liz, hori gezurra da. Bixabarrazta garbi bat indet, puzkerri gabe. Onartu zak, kar. Ilargi, proposatzen itzana zujuntzeanen. Asuntoa da, Dark Souls ziroan bukarantza dut eta nire bai. Azken bosa aukego aurren. Nor baino nor gabiltza zeinek lehenago gauko. Hori inberko genuke, leku baten, zakito jartzen gozinea, esate bateako. Bi pantailatan, jarri bat abesten ondon, eta benga, ia zeinek lehenago pasa bosa. Zer deritzozu.
Eta jendea, dana jendez beteta, jendea bullaka, kiston ambientea, kiston festa, udaletxen... Hori merko denok ez da? Nik hori horitzen zait. Dala bide zuzena. Bertan gea. Ideia bat. Jon Lizek ideia bat emate dugu. Mila bak izan den idea. Antzola, nina iko zuze. Torresoroan... Biok pantailak zuzeneko berdinen jarri. Bion pantailak zuzeneko berdinen jarri. Idea bezala gustatzen zait, baina oso komplikatu eritzen zait. Osea, nik ez doket kaptura oraik, eta bosa akatzea karrera. Oso politia litzake, baina hori posible da kaptura orai gabe egitea. Osea, posible da nik holatxe bieltzea Twitchen ni astea hemen zuzenen PlayStationetik, eta hori norbaita juntatzea, ilargik adibidez, bi pantalla juntatzea eta hori egitea. Edo zuk, Jon Liz, zuzeala hemen informatiko masterra. Kaptura ora gabe gaizki. Mintzatzen hon. Kaptura ora zar bat, erosi horko hendik azkenen? Indio. Gaina... Osa, nire aurpegia beharren hor zebra kutre bat ikuste zue. Hor iregi da. Fundamentu gehiago merko benuke. Bueno, zuzenekoa kapturo daiteke. Konpartitu alko litzake Discordetik. Launok, ni erabat prest holako festa bat montatzeko. Baina oso prest, Oso. Baina kaptura horakin. Oixe falta edoa, jargi, oixe falta. Zer da balio kaptura hora batek, a ber, zai azue. Zai dezan nolakoa dan kaptura hora bat, zai inoiz ikusi. Bitarten base baten sartzen egia, Hau da, Tasiok zuzeneko ireki eta arroba ilargi bere zuzenekoan Tasiorena txertatu. Twitcheko pantalla. Bueno, zua jakin guztua. Nik indaiket baita zuzenekoa hemen albon letra tontoiek beharren pantalla osoa, Ez da diten hola, hola ezingo nuke txata irakurri, baina kasu hortan, igual, bai. Zuek esan da bezala, ingo dugu. Nik deneko presnau, kaptura bat erauzteko ere bai, garezti ez balin ba. Argi eta argi izango izan. Ze, karo, nik pauso bat eman berkoet, nire streamer bizitzan. Eta nire karetoa jarri hor, zela kaxa gatza kontua. Bitarten egurra, Bitarten egurra, moten izaizkit. Eta hi ezin berrauket. Twitcheko, hau da, Twitcheko pantalla. Jon Liz, ilargi, egin dezagun movida hori. Egin dezagun sesio hori, zeikearri jezen daike. Bani joa, egun bera, erreka nire territorio libre bakarra. Horrea ez dia sartzen. Ez behintzat, nik dauketen solturakin. Ez dia urrotzistak nire zela. Baina zer ez importa, ez daukete zer. Beitu, oain ja por placer. Egin ezagun muntaxka bat. Beitu zen dagoazen. Epa, gain gazte galdea. Beitu ze politxa. Ez alda hau, Twitchek merezion materiala. Euskal komunidadek merezion materiala ez alda hau. Baino koskor bat hartzea. Nere atikok, baina tutorial bat beharko nuke, ideia hobea daukat, ibilak egin dezala caster. Eta bien partida komentatu. Ikarri ustazait. Komentatu gaina ibila aditua izan da Dark Soulsen, teknikoki komentatu daike, hau beto bai da, bukerro bai da, zagize, Tasio bera txetauta dago, holako gauzak ez. Tasio bere txetajen babestea eta ilargi bere abili da den, holako gauzak ez. Horren kroketa patxala izan da. Ni despistatzen nahi naiz, Burua berotzen nahi nazue zuen historikin, eta despistatzen nahi nahi. Ez ondo, guztat ez zait, Plana guztat ez zait. Aurra eramen berra duko. Dark Soulsez ari garela galdera bat dut. Bidaiatu dezaket sutondotik aurreko zonalde batera. Ezke zonalde sekretu bat deskubritu dut.
noski. Nola ezingo zu ba, sutondotik aurreko zonalde batea bidaiatu, bai. Pero behandu da, ja? Ez, nola izango da behandu? Oendik ez da ezer behandu, ez da ezertak ore behandu. Behandu izango azken bosa akatza alin bezu, bitarten eoz zerrindik ez du, Ez. Bai, azken bosen nagolako. Bai, ente ditu baina keo ez da behandu, ez. Oin da momentua, de hecho, gauza guztikiteko eta DLC-ek jokau eta hori dana. Nik nahi non ja bukau eta pakea eman, baina igual DLC eta bolta atzuk marko ja, ez? Zonalde sekretuana horazio mutuak esan zian base hola, esan zian horko bosa ikeragarri zaila dela eta beak ez zula lortu. Eta horazio, bizton Dark Souls zoroa, beak hiru aldizio pasatu duke. Eta beak ez zula lortu pasatzea. Zonalde sekretuko bosa. Beraz, pare bat azte, ilargi, pare bat azte. Esploratzeko da ona, joku hortan. Eta hemendik pare bat aztea, hartze dugu ibila caster bezala, bi pantalla, baten zu, besten ni, azken bosan kontra, eurren, eta komentariokin. Ni ere bat ados. Ibila komentaristan eradik, ok. Bueno, nunga biltza. Ba, bertan nago, hor dago. Bere destinoa mentxe dago. Ustez bintzat. Agar animatu zaigun ibila. Dark Soulseko makina maixu bezala, gure partida komentatzea. Xabier eguzkitze ez dugunez, ibilakin konformau beharko. Eta zeatik ez, ibila eta Xabier eguzkitze. Biak, ibilan etxen, eta komentatzen. Xabier eguzkitze bezala, eta ibila Josan Tolosa bezala, aditu bezala. Epa, beste bainutxoa. Restablecer nivel sanguíneo con bolsas de sangre. Selecciona hori, pulsa R pura para equipar. Nivel sanguíneo ez dauketan domate unaz. Venga. Brutala izango zen. Jajaja. Ezpatako ederra emantziok Xavier. Hori, esango luke ibilak. Baina eskaneatu errekak gurutzatu aurretik. Ah, ja. Ja, ilargi eskuak burura daramatza. Ez ditut gauza basiko ke ondo iten ja, horrazi dezu ilargi. Baina, asuntoa baina ez ditela importa bainatzea, ze ez dauket ezer. Bizkar gainen, orduan. John Leaf, jajajaja. Patako erramantzeok, Xavier. Beraz. Indezagun misio tonto behingoz, Ah, pasa, inaiz. Atzea gozan. A ber, baina nun da histori ergelau? Ez dutela asmatzen? Kontuatzat ez zetxarra nahi zen mapakin, ez? Atzea oain? Hostia. Errek alperrik pasa ez, beraz? Nire orientazioak egot okerre joa, baina ez da mejoratzen nahi, Berriz, pasau behar dut. Ilargi, nahi gontan, abitu hortik. Bai, ibila, potxo galanta indik, Xabirren erantzuna. Xabirri gaina asko ustatezki, holako eskualde eta herri bateko esaerak eta holako asko esateitu bere zeatan, emanalditan. Ba, a ber, euskitze hija jaigea, baina euskitzei esan da animatu ingo litzake tranquilamente holako histori batea, Ez dezagun deskartatu inundik inoare euskitze ibilan etxetik partida komentatzen egotea. Bertan gare. Baina problema zein da, base hostia hortan kokatzen egiala. Eta ternere traste guztik hor da? Ez. Zer dia gauza horiek? Aerosol, ceramika...
Epa. Eskutun. Bitu, hilarrik izan egiten bezala. Ez alne joan eskutun. Nire bila datoz. Azkarrik! Hartzazue! Venga! Hartzak! Funcionar! Babesik ez balin badukien erekin jai dauki ez deni. Dark Soulsen ogurra banatzen ibiltzen tipoa naiz, ez pentsea banatzaile soil bat naizenik, Ni dituta nago goi mailako violentzen. Ibila ze, ibila oso momentu aprobosen eritzizea. Zure laguntza behar dugu. Zure laguntza beharko dugu etorkizunen. Kontua da, ontsa esplikatu gizute. Artaburu hori merezuen pasarea eman da gero. Zertako? Ibila. Dark Soulsen maixo hondi bat zea ibila. Eta hori aprobetxatu nahi du. Hori munduk eta euskal komunitateak behar du zure jakindurie aprobetxatzea. Ez bakarrik zure erakustaldi teknikotan. Demon Soulsen eta abar. Oain gontan pausa bat aurre ematean nahi dugu aditu bezala. Eta... Epa. Ibila nun... Ibila. Nahi deuna da... Argitarro izango izot. Ja... Algarra noni joa, Ibila. Buelta bat ematen bitartzen kotxe bikaino honekin. Ze harra, Kotxe nibiltzea baten. Bueno, Ibila. Nahi deuna da... Ilargitani Dark Soulseko azkenengo bossen gauda, Boss berdinei aurre egiten egea modu diferenten. Ni era txetauta eta ilargi abilezia handia garatuta. Orduan. Bai, pakete batzuka. Bai. Orduan, behar deuna da, nahi deuna da, azkenengo bossai aurrein momentu igualen, bakoitza bere etxetik, bakoitza bere PlayStationetik, eta zuk, ibila, zure etxetik, caster bezala, aparka bengo ez ezin datan agote. Zuk ibila, ilargi txetauta baita. Ez nekin txetauta zen denek ilargi. Uste nun nahiko gula zenukola personaja, baina zure ebilezia zala, zure indar nausia. Oso txetauta eta pakete bat da. Euskitzegin batea. Bai, a ber. Asuntoa da, egongo ginake, ilargi bere txen, ni nere txen. Eta bakoitza bere partida jokatzen, eta zuri bialtzen partida hori, eta zu ibila zure txetik caster gisa bi pantailak jarri eta komentatzen abertzemuzko lan egiten nahi gehan eta abar. Eta ja extra bezala izango ditzake bi partidak ikusiko zin zuzenian. Oso nada, baina guk extra bat probosan nahi du plan horri. Ez izatea zu bakarrik, izatea zu eta Xabier Euskitze. Xabier Euskitze izango ditzake, Xabier Euskitze. Eta zu, aditua, Josen Tolosa izan esan bezala pilotan, aditua, komentatzen, da Euskite esplikatzen, baitu ezpata horrekin hau, bestea... Eta holako historik. Zer deritzu zu ibila? Asuntoan, problema onbioa okul teknikokita da, nik ez dauketela kaptura horreik. Hori agar nola soluzionatzen. Xabier Euskitzek ze hostiaka komentatzeko. Hori egia, Xabier Euskitze litzak entzatuko. Eta egongo atxik batekin bukau zuzenekoa. Ibila, hor daukezu proposaren ane gainen. Venga, karri. Bueno, ya mozten abina historia honekin, da hori zentraten berret, No hago astazio. Gaur, zuzeneko bukatzale misio bat behar egin gabe, baten amore eman da, eta bestea bukatu zen da, hau ridikulo litzake, Death Stranding ez da txantxa lagunok. Txor.
Hementxe da, Baina, a ber. Ze arraio. John Lee zen support beharko dugu antolatzeko. Ez zait oso argi gerau nola egin kapturadora gabe. Neire ez, baina, John Leezek argi balin baduke eta ibilei ondo esplikatza daio, hori indako dugu. Piskat traketx dabil Sam gaur. Piskat ez, ikearri traketx. Eske, geota gehiago distraitzen ez txatakin. Geota gauza interesantego gertatzaia txaten, orduan, nahi zentratzen. Eta nik hemen dauken misio bat egiteko, eta hori da, 23garrena, ez dakit ze Kristo, recuperación servidor del sistema. Tiempo transcurrido 2 ordu. 2 ordu eta baina joan misio tonto egiteko, Besta gozatzen distraitu naiz, klaro, baina. Orduan, inberretena da, servidor del sistema rekuperatu. Eta hori, esaten dut, taziok zuzenekoa zabaltzea eta ibilak navegadorea kapturatzea. Ia posiblea noi. Kapturadora batek zen balio lagunok. Hola, daun merkena eta segunda manakoa eta hola, Zeritza izue, gutxora era zen batu berko nukenik hori egitzako. Igual aprobetxatu behar dugu egoera. Aurre egiteko, pauso bat emateko aurre streamer bezala. Nosos. Beraz, hemen rekuperatu behar ez dakize eta bakize. Ez dakize Kristo nei merke ateazian, olentzero opareitu zin. Zorteko azea, jargi. Hor da, markagailua. Buzoi hori izangoa. Hori izangoa. Bueno, ordu betetako espabilatzen, Sam? Venga, guazen aurrean. Oso gustu nago bizkarren ezerrezera emateatik. Gusta ez zait, nire estilo berri hau. Hori. Servidor del sistema earki hartu dugu guazen aurrea. Oso ondo. Karga ondo banatu, betire. Ez dago, ondo banatu dago, gara goza bakarra auket. Que está en manos de las mulas. Rekuperatu dugu, ordo noain. Inberret hori numaita eraman, Oze. Osea. Hau. Hori, horre eraman berdet. Bitu, listo, tain da, wow. Tain da. Venga. Eta, hartzalin bat kamioia. Mapa asko gaur, Kabin, dio. Mapa gehitxo gaur, Kamioia... hemen kamion! Hombre, kamioia noa! Argi eta garbi! Jo, bertan zeon da, biztan zeon da, ni mapa joira. Zentarra daitezen, tasio! Joder! Zentra daitezen edo, onar dezagun beti hola biliko gehala. Beste aukera bada. Araño ez, Igual bai, Kamioien balin ba, lase asko, baina... Zetuzte kamioien izango banik. Zango dugu, zozen, kontu bat azirinen. Deskonekta bitzeala, ez dokola bateriaik. Aurreatze duna. Zortxe hauka. Nekatzen nahi nahi. Zoka oso txarra hauket. Aldatu berra dago. Ez aldatu beha eta dana da bikaina.
kenduta sofea. Zango ditu sofa honek 50 bat urte, lasai asko. Eta, bueno, igual bere garaien hona zan, baina... Bueno, ben kaptura horak inazio balin baet, zeta paleku zaldauta da nahi market. Gehiago neon PlayStation kamera bat erostekotan. Asko gusta ezait Playan sartu, herrira Wemon Play eta ja emititzen astea. Kaptura horakin da ordenadorea eta buf. Dices mucho lío. No quiero líos, Joder, ba, kamio ya arki, joa, momentuz. Egia ja ordenadorea pasauko banitzake. Ikuko nukela askoz soinu hobea eta hola, hor ja nik bauken nire mikroa eta... Joazen bera, venga. Oh, elegante. Elegante eta zait, erorketa hori. Bueno, zure kapturarako egin daiteke ordenagailu batekin soilik. Kaptura horai gabe? No jodas. Hoi posible da? Ba, hostia, bikaina, eritzu zait, ibila. Era bikaina eritzu zait, oi. Esplikatu, inberko jazu, Nik ez dut kaptura hori erabiltzen. Hostia, ibila, no jodas. Ba, flipatzen nahi. Nik ez nahi imposible zanik hori, kaptura hori gabeita. Oso ondo, Eta nola bialtze duzu Playan imagena... Zertarako kaptura gailuarena, zehazmo duzu egiteko? Buf! Ekauko jazte, baina gauza asko dira, A ber, zertarako zer duzu egiteko, Play Remote aplikazioa erabilita. Kaixo bide batez, kaixo norbait, kaixo bide batez. Zarean eduki behar duzu PS lau eta ordenadorea. Zarean... ze zare? Internet da zare hori? Bizkan motxa naiz, kontu hauetan, abisatzen zuz. Kable bidez, Ethernet. Ja. Bai, ingo dugu. Bai. Justo dauket... Zalan dauket... Playa eta ordenadorea beste gela baten, baina eraman goetara, lasai asko. Eta konektatu gehoz, kablea. Txalo! Karrik asko txalokatik. Buf, oso ondo noa, Txalo aizea hilargi esaten misio bukatzea noalako, Gauza, zu jokatzen duzu PS lauen. App horren bidez ordenagailuan. Gauza, zu jokatzen duzu PS lauen app horren bidez ordenagailuan. Nik hori egiten dut eta app horren kaptura egiten dut. Pixka galtzen nahi nahi zibila, argi esateko. App ez alda mobileko aplikazio bat. Horta zaizea? Aplikazioa app, baina mobilekoa edo ordenadorekoa. Ordenadorekoa, vale. Eta web xabel dortu nahiz. Ba, ondo deritzot. Ethernet bidez konektatuko ditu Playa eta ordenailua eta aurrea. Eta zizupe, hauek ja beste nivel batian streameatzen dute, nik galtzen naiz baita. Mugikorren ere badago app hori. Oso ondo. Ba, ordenagailuaren jarrikoet, Bila, ordenagailuaren jarrikoet. Nola izen hau app horrek? Ordenagailureko. Ilargeri esplikatu nion, baina ez du puto kaso egiten beti ez dela. Nola izen hau ordenagailureko aplikazio horrek? Bila. Iztela tengo eta de repente. Bueno, misioa burutza guazela. Ez genuen espero,
Egia esan. PlayStation.com ez Remote Play. Vale, oso ondo. Eskarri asko. Sartuko gea. Oso ondo hijoa, enkargoa. Hain da. Remote Play. Jarriko deu, ibila. A ber, nik ja zuzeneko iteko dena antolatuta dut, eta dena aldaketak iken hasiko altura hauetan. Ibila, orduan zuk ordenagailuko monitorean begiratzen duzu? PS5 jokua? Galdera ona, norbait. Nika jakina detoi. Buah, kiston satisfakzia dauket misio burutu etelako, Kosta uzaitenakin, espabilatzea. Menos mal que los registros están a salvo. Muchas gracias. Ogoi ordu emakit joko ontan nobenik nahi teatzen. Ondo, karga fragil. Ibila. Zer diozu, ibila? Norbait. Trampatxoakin. Mandoaren kontrola ordenagailutik dijoa, eta irudia ere. Hostia, no jodas. Ya. Ahora hay una trifuerda invertida en la lista de suministros que puedes fabricar. Lake Knot City nos ha enviado los planos como agradecimiento. Rueda invertida. Te lo explicaría, pero... Motorra. Tú ya tenías uno. Beste hitz batzutan. Dos Motorra. ruedas delante, una detrás y una batería. Su unidad de carga automática se Pinta muy enciende bien. cuando no la usas. Baina egiten dudana da, kalidadea nola jaisten den PC-an, Ya sabes, es mejor PS5ko entrar pantalla largos y pizten dut llanos. monitore berdina Estamos konektatua intentando dagoela. conseguirte otro vehículo, así que pronto podré Ibila. contarte más. Maestro. Maestro. Barkau, norbait, lehen galdetu zabar zein nahi gendun. Nahi deuna da. Ilargi Dark Souls jokatzen. Nire bai, beste Dark Souls baten. Bakoitzak biok azkeneko bosen gaudelako. Eta bi imagen horiek ibilan etxea bialdu, eta ibilak bi pantailak jarri, eta ibilak komentarista aitzat. Zer hitz dizu norbait? Kiston plana azta. Kiston sasio egiteko asmo dukeu. Laizter, nire para eta azkabala. Con estos datos podemos Orduan seguir kalidadea adelante con los ez zait planes para jaisten. el sistema de Ibila entrega Sensei. automático. Les diré a los chicos que empiecen a probar Ikaragarria, los mods. bere nivela. Tienes que llevarlo al centro de distribución. Motiko al no sur de guapo bat Lake jarri Knot hor. City. Estaten anteitzen. Mira y termina de envíos cuando quieras más trabajo. Los preparacionistas no nos hablaron bien de Friday. Los preparacionistas. El asunto aquel con Higgs. ¿No te había contado que lo odia con ganas? Ya sabes eso del enemigo de mi enemigo. Pero no tienes que fiarte de mi palabra. Tu pregunta y saldrás de dudas. Sea como sea, necesitamos su ayuda. Sam, soy Fragile. Kaixo Sé que Fragile. metiste a 3 preparacionistas en la red. Y les llevaste todo lo que necesitaban. Un trabajo magnífico. Y ya que estamos de charla, ¿te importaría contarme qué ocurre contigo y con Higgs? Te han llegado rumores, Ya te lo contaré todo, en persona. Nos vemos en el centro de distribución al sur de Lake Knot City. ¿Ibas para allá? ¿No? Vale, Fragile. Handik ikusiko gara. A ber ze kontatzea duzu. Enaiz aitzata ikaso egiten azken aldin, takataka nerea eta ena guztia gora ipatzen. Norbait. Eta gero, ibilak ikusten ditu zuen zuzenekoak ordenagailuko monitorean PS5 mandoarekin ordenagailura konektatuta dagoena kontsolan eragina egi... encargos para Sam. Venga. Muchos clientes te están pidiendo a ti. Danak nere Aunque zerrutzen ditu, necesitamos que normala. aceptes varios encargos necesarios para la expansión de la red Kiral, tú puedes aceptar o rechazar otros. No está de más decir que lo mejor para todos es que hagas todo lo que puedas. Cuanto más trabajes, más recompensas tendrás. Zezan nahi duzu, misio batzuk ez diala printzipalak, ez? Entrega de pizza recién hecha, Peter Englert. Bueno, pizza banatzen ez dut azio behar, launok? Osea, oso ondo iruditzen zait, pizza banatzea eta pizza jatea tala. Baina, nien naiz jokonta horta etorri. Etorri naiz mundua salbatzea, joder.
Reconstrucción de carretera... Uste ez dituzela ingo hiek, Bazparenik ez dut ingo. 24garrena ingo dugu, eta gero ikusiko dugu. Barka, txatakin pixka galduta nago. Kaso ito tarteka baina ez dituten teitzen gauzak. Kar, aiama, kar. Eta gero, ibiliak ikusten dituzuen zuzenekoak ordenagailuko monitorean, PS5 mandoarekin ordenagailura konektatuta dagoena, kontsolan eragina egi... ez dut. Nola ez, kaka erramaten dezu ba. Ibila. Nos conocemos, A ver. A ver. Bi energia kontra jarri daude jokuntan. Bat da, jokun kontzentratzea eta misioiek aurre eramatea. Eta bestea da, txata ikasoitea eta hor iji eta aja ibiltzea. Eta ez dira oso kompatibles. Eta rarok dira nere misio hauek. Un prototipo de bot de transporte. Tienes que llevarlo al centro de distribución al sur de Lake Knot City. Si esos bots de reparto resultan ser fiables, revolucionarán nuestra red de distribución de suministros. Hay mucho en juego, así que ten cuidado. Oingo dugu lasai, maskarax. Ingo dugu, misio hau. Motorra! Bueno. Berrunda hogei, ez da ulertzen zein den diferentzia da. Berrunda hogei parteko du xumena. Zenbat behar dugu, ez dakit zenbat behar dugu. Motor bat, nahikoa. Venga. Txatean beti sortzen da mundu elkarrizketa paralelo propioa zuzenekotik independiente. Egi da. Joe, izode, por cierto, nun da bil doble mauler? Bizi alda doble mauler? Nahi asko gustatzezkean bere emisiok. Motorra! Venga! Almacenar, Ez, zein dut. Recuperar, bai. Motorra! Venga! Guazen! Llevar a la espalda todo, llevar en moto. Chun, en moto. Llevar en moto, nahi dut. Zein dut, me cago en yo. Ja, aspaldian desagertuta dabil dabme. Bai, nik doble mauler faltan dut. Dabil DM, bai, alaxe, dabil. Zeute dabil, gizton guapok zian bera zuzeneko, gor, Perfect Dark, bere ligoteoko historik, eske, bikaina zan. Ez dakigu, non dabilen, ja, bueltatzean doble mauler, Hemendik mezua munduai, doble maulerri, eta favorez, buelta dadila, lehen bai lehen. Bere, beharra daukeu. Venga, guazen aurra. Guazen, baietz ba, venga. Kaixo, zerbait interesgarria gertatu dela dirudi. Horazio. Nuntza biltz, Horazio. Horazio mutu ba. Nuntza biltza. Gauza interesante asko gertatu dira, asko motorra. Venga. Motorren goaz, Horazio, motorren. Bukatu da. Teatri bizitza aspergarri hori bukatu da. Hoen motozale batzu da, eta baina zehazkar joan motorra. Berrakotze egoal asko eskatza, Epa! Beitu San Porter nola joan. Ostia, tartzea normalen azan, momentu hortan, ez da tartzen. Epa! Noa joan behar den jakita importantea. Mendik aurrean nila ez dut denboa galduko jokuntan. Jakinin behar da nundian gauzak. Hori ez, eta hori ez. Bai, hori gai. Bai, hori gai. Nun dago? Gauza nun dago. Confirmar, bai. Bale, hor frenten eskubita. Bide luze bat ingo dut, eta venga. Eta guazen. Txon, mapa. Hemen da. Jarreko ez kriston... Joder, ez ni aldet? Bai. Bai. Goaz, lagunok! Ega... Jon Lizekor zera bat jartzeu. Clips, Twitch, Sabori, Benevolen, Bantepam. Jon Liz, zer da bai? Beste sartuko zaten nien.
Bitu. Hau begiluzentzako, Begiluze da offline ikusuntzula bat. Eta beretzat hau, aspalditik nahizun ez den hau ikusi. Esperot bere etxen zutik eta txaloka ikoala. Ospatzen gauza guapa hau. A ber, Sam Porter beharren oain Sam Motor da. Klip bat egin dizu. Next generazioko Radical Bikers. Pizza banatzailea motorren. Bueno, karretera dana inda, eraikita, Bueno, ondo goaz, unean erakuzka, Saliendo de la red eléctrica, las baterías no se consumirán saliendo de la red eléctrica, accediendo a la red eléctrica, joder, rematek. Klip bat inditzeak, Jon litzak, ostia, haber ikustaten, gero. Haber ikuste joketen. Jon litz, kontua ni oin PlayStationen ahola ezin dut txatea sartu. Bialdu jazu link hori telegrametik favorez. Hore ikusi moetela. Ikusi, partekatu. Hori da gaur egungo gazteak egite duna, ezta? Gauzak partekatu. Sigo fino. Geutan makala hori joan motorra hau. Bateria gaztatzen nahi ote. Ez, hor median jartu eta bateria no. Berazola zindazkarra dagoen, sentitza du. Hasiko abiadura eske. Oito. Hace escena, Zan beren moton mantxon. Emozioa azkar xautu zaio motorrei. Bai. Motorra makala da. Gehi espero genuen, baina ondo dago. Double Maulerri bidaleitako mezua da klipa. Ados. Zondo. Epa! Aurre biratu berko dugu, bale? Arrokari ikusita. A darse vidilla! Aurrea. Bueno. Moto noen... Epa! Zertan hoi! Kriston acelero ya, Epa, hostia. De Dios. Ocho ikaragarria, ibila. Ikaragarria. Dios, está haciendo gaina remontado, Venga. Guazen. Bukatu itezan gaina errepidea. Guazen aurre. Joder, hori maldak izan misiok. Zea, dia da ningo ituten motor honekin. Kontu atzeltzat ez aurrera pausoan hau. Gure bizimodu moderno hontan. Lagunak. Guazen... Kasko gabe doa lokitoa. Bai. Hola, ere hemen... La zibilizazio hau era disfrauta da, maunezka bat multa... Ez, garen da. Nola zebileia. Perfecta. Ze gaizki oain, ezta? Zauritia zan motorren ideia, baina... Terreno hauetan... Gaina, etxaitxoak etorreko ja. Eta, gertu gara, ja. Karo, behien baseagoaz igual. Sam. Zeaka, errekare harki pasatzeko, Oso na, motorra hau. Hazen...
Hau GTA bihurtzen nahi da, Misio hain dut, minutu baten igual, Ikaragarria. Ikaragarria, ja kargatzen da motorra. Boh. A estirar las piernas. Maixu lana, Sam. Maixu lana. Joku hau beste bi estrelinetan bukatu, Martxa hontan. Kar, broma zan. Onde asko falta zait. Zorionez. Venga. Oso erre ezin duen misio hau. Misio bat itea ordu eta laurden kostau zait. Gehiago. Eta biharrena 2 minutu. Iker, ja. No, vale, eso este encargo egin etzako edo. Ez? Ez da, zer hemen? Beste nu baita. Jumorko ez moton, berri. Ointze, enkargo egin naiz? Badare, bueno, beste... Hau zer da? Hau zer da, lagunok? Konta idazu, lagun. Zer da? Los bots de reparto son máquinas bípedas, diseñadas para funcionar dentro del área de la red Kiral. Entregan cargas a través de rutas prefijadas definidas por la red. Lleva el prototipo de bot a Lake Knot City, al centro de distribución sur. Cuando llegues, conecta el centro a la red Kiral y prueba el bot para verificar que funciona bien. Zaitu ningo toi, Moton bultaska bat ematea. Hazen da. Mapan... apunta barko nuke? Hemen markabare auken nahi dat. Berri. Hazen ba. Hacen... Lo hacen... Orgoitik edo... Zaki gorun zartu. Idea gola, Arrakasta, pasa behar dago. Mucho! Hori gotzale... Jun behar naz, animo! Haupa ilargi. Gitarrago klasea zoaz? Animo zurira, ondo pasa. Eta izango dugu, proiektu hondik, nozkau esku arten. Eta bihar... gaur gauen takatekelan igual. Eta bihar... zure streamingen. Bai, ondo ensai dut altzoaz. Ondo ikasita? Jo beharrekoa, ze pieza jo beharrezuna. Favore, atrentzezta. Soy del gremio. Guitarrístico. Jorratuko dugu, final bossan eriotza. Bai hoxe. Bai hoxe. Kontuz! Hor ondon zubi bat, ze ondo, ni tonto nahi zen hemen. Ze pakete, lauz. Eric Claptonen Autumn Leaves. Improvisazio fiskotekin.
Tia, vaya nivel, ¿no? Esto es el kantua, gero jarriko dut. Egarra, egon dizula. Egon dizula, Clapton. Eric Plankton. Eric, bueno, alimentazio zera daukena. Alimentazio... Itxas, alimentazioa. Eric Plankton. Hau beren? Mula mandoen akanpalekoa, Bueno, eta momentu enten mazta, Eta beti disponible hongo. Kaso itekota. Ezan azaltzen batet txatetik da... Andagi. Gure lagun... Andugi. Bate azaltzen azten alde. Norbaitek dio... Emotikono bat ondo ikusten zetena, baina pentsatzen agur esaten edara ilargiri. Ilargi, aio. Aio, ondo pasa. Venga, oh! Este zubi bat. Hostia, oso diferente ikustea mundua moton. Bateria. Kargatzen nahi dagoen. Txaloak Eric Claptonen abestiagatik. Txaloak, ilargiren zat. Kauen zotz. Bateria bukatzen nahi da. Bueno. Bertan geha, Zenban bezor, siguiendo la ley eléctrica, saliendo. Cacha, pues ingeniero. Música. ¿Qué haces junto a música? Ni que imagino de música igual. Ingeniero azalduan en música, eritu zait. Ingeniero ikasingo jau? ¿Te kontatzen? Eta. Konto semara. Zer den berritu. Ingeniari hori ze. Hor dago, baina... Carga para San presente. Mierda me diría algo ingeniero, ¿qué? Volva, vas para hemen gaudela kaso nahi. Hola, Sam Porter. Ingeniari. Zer diok. Encargos estándar, este es interesante. Este de zer jakin nahi. Encargos estándar. Ni nahi dizimo estándar bat bizitzatorri honean. Perdido koldar. Ahí va. Zer utzen hori. Usten hon maletan ere azala baina, Beste harta honen izango. Bateria gauzen motorra. Hace momento aukeratu duen, Me cago en zos. Eta nola rekuperatuko edo bero motoa. Hemen uste alin baek. Oso bestia, Hori zer da? Bolsa de mula da, Bueno, no aguas. Hemen... es que pasa bakarrekin behar honen mendik, ni gina torronea. Zer dan tonto izatea eta zio... Behintzat, kamioia laportuko jat. Sikiera hori indezagon, Aprotxatuz, viajea.
Ondotxo. Dios. Azara polita, Ah, ez. Mega behartu indut egin paketea. Pakete baten pakete hartzea kurtzei. Ah. Kamioi igual daukeze kampamendu honetan. Mandook. Zer bestela banoa, Zer hostia, no, kamioi. Kanta burua. Zer metalik nahi. 8 metroa nago. Bazen lasai asko. Berriz peato isume bat izatea voltau nahi. Baina hola da bizitza launok. Eta beti motorren hiltzi. Eta mantxo jutek bere dentajako dauzke. Ikusin nahi dugu paisajea. Kontemplatu nahi dugu joko hau dan artelan posketa. Edo kamioi bat lapurtu daikegu eta ato hostia jon. Zapaldu. Oso behandu konturo nahiz, baina Ilargen abestie Eric Claptonena da udazkena badoa, Neko aproposa eritzait. Udazkena badoa eta negoa bator. Kamionak izartuko alnaiz barro baino. No sé, asko. Hau flipa bengo kamioi batekin azaldu naizela, Ez da gurea kamioi hori, lapurtu indet. Lagunok. Hau zer da? Nik hor noiz baitu zitako mierdezilean bat. Epa. Bitu, hau interesantea da. Pieza B del prototipo de bot de reparto autónomo. Ez da brometako kontu hori, Igual misio sekundario bateko azan narratik guztietor. Enkargutxoa. Enkargu baten erdin gare, entrega el prototipo del bot. Encargo para Sam o encargo estándar. Goita laua da. Hori, hori misio principal bada. Horren bila etorren izunea. Nize hor nik utzitan eukela noiz bait. Hori hartu beharrekoa zan hemen. Hartu dugu. Vale, ondo. Zein da horrengo pausa. Ni esan? Dios. Zinet kamioi goinetik behiratu enkargo asunto. Lagunok, azken txampan sartu horretik, ez dakit norbait gehatzen hor, baina norbait, azken txampan sartu horretik, komunetik, beste pasaratxo bat inberdat, seitu naiz, ez inoa june, me caben dio,
ya. Vámonos. Venga, la. Bueno. Bueno. Azken txampa. Ze paso da? Bitarren siestan? Siestako eskorraiten hasia, Sam. Ondo eritz zaita. Vale, en marcha. En marcha, que es gerundio. Kar. Bueno. Bagoaz. A ver, encargos. Recuperación de documentos confidenciales. Amabi garna, bendik inbe daukeu. Atzaiten porta hori. Ze, pentsatzet, izartxo daukienak diala ezinbestekok, eta bestek ez. Hori da nik atatzaten konklusioa. Igual, zetanak inberko nituzke, para esan bali maia. Ez dakit panik, Ez dakit panik. A ver, entrega del depositor. Honekin zein berdeu, unea jun. Los bots de reparto son máquinas ¡Hostia! bípedas diseñadas para funcionar dentro del área de la red Kiral. Vale, Entregan bakit, cargas a través de Entzun da. rutas prefijadas definidas Baina, por la red. gertatu dana da. Bitu da zu, O alucinazio bat eukiet, o ze kristo. Asuntoa, moitzen nola mandoa, eta mapa moitu itezala. Bueno, ez dakit. Ez dakit ze izan den. Ah, bai, bitu. Tak. Hori mandoa moitzen gertatzea. Arraroa, Bueno, goazen beraz lekurta. Beste punta goaz berriz, Baina, moto daukegunez, nola, Punto deti beste año. Goazen ba. Kizton marra pila jartzen nahi naiz. Kendu mitu danak. Eta goazen fundamentuz. Goazen ba. Espero tener kargatuko zala kamioia. Joder, ez da bera kargauta. Azerri behirago da, nola, nun kargatzea bau. Igual gure bazen ezin du kargau. Que tengas no dejes de luchar. No dejes de luchar. Vale, beste bat hartze bat, egitatik bat. Ondo kargauta da mar. Adibidez. Ezin da, zertik ezin da. Bah. En marcha. Ara. Tonto izatearen laburpentsa bat zen ere. Azken txapa, lagunok. Misio bukatuko dugu eta bukatutzat emango berko saioa. Hau oso azkarra ez da, Kamio. Azkarra gozautu iteu, Sam Porter korrika baino azkarxegoa, baina arrakori handia da, Lerra era botratzea egun. Abiora pixkat hartzeko. Ez da holare, Ondo guaz? Ez da nik. Zera mancho zepan, Una zubitibera behin naiz.
Hori zer da, kargadore bat? Kargadore itxura ez dauka horrek pixkat? Ze hostia da, hau. Dinosaurio baten hologramakin. Ze. Nor zaitu? Dinosauro. Zertzea zu? Zer da hau? Out of order. Ez dut zerrentzen ditu. Ah, no. Muy bien, dame. Kontemplatzeko moduko paisajea. Sabes hacer de todo. Atek irekitagoa. Igual aparcado el chico también. Camión, Bertan gea. Venga, siempre. A estirar las piernas. Bota aldetik ez gabiltza oso ondo. Matena. Latu betet. Zer gustatzen Samuela ikustea. Banka guztita. Bai ondore. Sandalias. Nahi zaiz zerbaiten bila zehazki. Ah, baitu, pixabarra ezta. Hauxe da, jokon... Ah, bello! Oye, kasi eta guiten? Todo va bien, todo va bien. Baitu hortxoa. Hortxoa!
Vamos a ver, chiquillo. Vamos a ver, chiquichua. Qué contento. Vale, nahikoa, Hainbeste atentziore, ez duen merezi, Bueno, pixa, iten asuntoa. Ah, L2 eta R2, joder. Zaz? Ez du nahi erakutsi, nola iten. Bueno. Una, detalle de. Jo, bazeuken, Oso ondo. Oso ondo. Oso ondo bat. Eta bukatzear misioa. Bueno, misioa balez, zerbaiten bilatorri gala. Eta bukatzear gaurko emanaldia. Bi ordu. Nola nahiko izan. Ditut tantoka nola joan. Detaileak zaituta daude, Aspaldin musikaik ez da hitzen, Horretxean pena hauket. Baitu. Asko dituzte soinu politiak. Gutxitan, nahi baino gutxigo. ¿Cómo estás? Analizando ID de Bridge. Verificando ID. Autorizado. Las armas se bloquearán durante la visita. Carga verificada. Gracias. Descontaminando traje. Todo bien. Hola. Sam Porter Bridges. Primeran. Deula. ¿Eres Sam Porter? Te esperaba. Han dicho que ayudarías con las pruebas de bots. Pero antes de ponernos con eso, veamos cómo está. De foto. No puedo quejarme. Oso ondo. Prototipo de bot. Buah, arque. Pum. Kriston emaitzak. Has obtenido el título de trasladador. Como portador acreditado, muchos buscan tu ayuda.
Pues no estoy para nadie. Esos bots no pueden operar fuera del área de servicio de la red. Enlacemos el centro de distribución. Nuevos datos de entrevista adquiridos. Los drones y la singularidad. Este se me hizo Rakin. Joku. Cobertura. Osondo. Ya está. Prepararé las pruebas. Quédate y espera a que llame la Siri. Gracias, Sam. Podemos iniciar las pruebas finales de los bots. Los diseñé yo, ¿sabes? Tengo la esperanza de que aligeren un poco el trabajo. A diferencia de los portadores humanos, no causarán vacíos. Antes del Death Stranding, a los científicos les preocupaba la singularidad, la posibilidad de crear una IA más inteligente que los humanos. Pero no llegó a ocurrir. Las máquinas no causan vacíos. No pueden morir. No tienen playas. Por muy avanzadas que sean, las máquinas nunca entenderán la muerte. Y esa es la razón por la que nunca nos superarán. Usa el terminal de envíos. Yo te iré explicando cómo se usan los bots. Ari Mike está aquí en la leía. Que echaré un ojo desde aquí. Los bots de reparto autónomos están diseñados para procesar algunos encargos. Solo los encargos rutinarios. Echa un vistazo a lo que hay. No me interesa. Descargas coño. Descargas coño, esta no hay. La carga que transportan los bots acaba algo ¿Y qué dañada son? si la carretera está en mal estado. Por otro lado, los bots que viajan por carreteras bien conservadas pueden entregar carga en mejor estado. Y más rápido, por si no habías caído. Tenlo en cuenta si los envías. Osondo. Anciano. Ahora. Ahora. ¿Me dejo? Ahora tenemos que esperar a que llegue a su destino. Ahora mismo solo hay uno, pero si la prueba tiene éxito, iniciaremos la producción en masa. Entonces podrás enviarlos tú. ¿Ah? Parece que estaba equivocada. Hemos construido otro bot para las pruebas de campo. Tú decides cómo utilizarlo. Perdona. Es el bebé. Gracias, Sam. Ya hablaremos. Muy bien, Sam. Los bots de reparto nos beneficiarán a todos, a la gente de las ciudades, las paradas y a los preparacionistas más alejados. Pero debes estar exhausto. Y si te tomas un descanso, seguro que a tu bebé también le vendrá bien. Ve a la sala privada. Venga.
Hostia, ametsa, ametsa. Ametsa zan Sam. Fragile. Fragile gure gela sartu eta lasai asko dutxatzen hasian. Fíjate, indiskreto izan zehar, Sam. Monsterra trabeska egiteko desiatzen. Perdona, no quería asustarte. Estabas dormido cuando llegué. Gracias por la ducha. Claro. Mira, debo preguntar. He oído cosas sobre ti. Trabaja con terroristas. No te fíes. Es solo otra imbécil a quien Higgs se la jugó. Esa mujer es una heroína. Dime, Sam, ¿qué es América para ti? Mi padre decía que éramos algo especial. El pegamento que lo unía todo. Más que un país. Un símbolo de libertad y esperanza. Recuperaríamos todo. Seguiríamos haciendo repartos y uniendo a la gente. Estaba convencido. Su muerte me destrozó. Y llegó Higgs y me propuso algo. Juntos podríamos llevar paquetes de costa a costa. Él tenía el monopolio al oeste de aquí. Los dos salíamos ganando al asociarnos. El negocio parecía ir bien. Pero hace un año, cuando esos fanáticos empezaron a dar guerra, esos cerdos nos suplantaron. Se hicieron con nuestros pases de seguridad y los usaron para entrar en las ciudades y de repente estábamos repartiendo armas y bombas en vez de medicamentos, sin saberlo. Éramos peones al servicio de terroristas. Higgs estaba detrás. Y además, consiguió una bomba nuclear que acabé llevando personalmente a Middle Knot City. ¿Lo estás diciendo? Sí. Fui yo. Hostia. La cagué bien. Habría sido distinto si no llegó a estar tan ciega. Así que hice cuanto pude por impedir que destruyeran South Knot City. Bomba nuclear, rabotazo, ¿no? Pero Higgs siempre iba por delante. Y me Higgs, hizo ez dut gogoa con daukat. creces. Algunas heridas no sanan nunca. Hostia. El tiempo que me quedaba me lo quitó la lluvia. Así que ya lo sabes. Es todo cierto, salvo por las mentiras. Me importan un cuerno Bridges y eso de recomponer América. Pero no dejaré que Higgs y unos terroristas cojan el legado de mi padre y se caguen en él. Por eso he acudido a ti. Y bien, ¿te fías ahora? Yo te ayudaré, Sam. Ara, Rajoy bezala. Solo Todo es tienes que verdad, llamar. salvo las mentiras. Hortzen den, John Liz? Enen uste?
No te jode, Buah, ikerria izan da estena, Oso politxe. Oso politxe. Oso interesante dago, Bomba nuklearra eraman berretzun lekura. Ustekaben. Gure frajailek. Se la jugaron, pero bien. Bueno, monster bat eta venga. A funcionar. Bukatuta tamango dugu gorkoa. John Leith. Zagit gorde diketan. Erten ingo beha sala zuzontatik. Hori denun nahi. Hori zan. Ai, tonto izan naiz, baina. Aktibar terminal. Sistema. Gorde. Gordeta dago. Lagunok. Ondo izan. Honekin bukatuko dugu gaurkoa. Bukatu du misioa. Zinematika jator eta interesgarria ikusi dugu. Eta hurrengo astelen arte. Hau izan da gaurkoak eman duena. Ondo izan eta besarka da bana. Laster arte. Ondo izan norbait eta John Leith ondo bizi.